Gan batez ere gaur erakutsi duten ausardiagatik eta urte honetan zehar egin duten lanagatik. Emaitza ondorengoa da eta Amaiak esango dizue zerbait ez da Amaia. Thank you.
Thank you.
detenidos, muy serios les veo. Amado de Caudilla, vale, dio un poco de este tipo de la ciudad.
Eta esan dagoa, zein ondo pasatu, bostetan, barriko nahi dozuenok, hemen batzen gara, bale? Bostetan, eta hori egitatea, zo, aukera esan dut zuen. A las 5, aquí, los que quieras. Y ahora tenéis la